eta esan komunikabide asko izan dela urten azokaren jarraipena egin dabanak, eta ez bakarrik euskal medioak, erdal medioak asko izan dira gurean, eta ia egunkari guztietan 3-4 orrialdeko jarraipena egin dugzie aurtengo 42. Durangoko Euskal Liburutegi Diskosoan. Ni egin dauna, eta guk azkenean gure izan dugune da Durangoko azoka ikustie webgune ditzagoelan. Eta guk egin dugu hori azokako webgune gara durangoazoka.com, eta saiatzen gara azokan egoten dieten ekitaldi guztiak pizkatu bat egunerokotasun batekin egiten da. Ekitaldietan egoten gara, da gero idazten dugu salbitzea, galeria bat edo badeko gu, eta pizkat hori da nahi dugu egiten.